Nafarroan joan den astean sortutako suteak egonkortze fasean daude jada, bart gauean euria egin eta suhiltzaileak lanean aritu eta gero horregatik bertan bera utzi dute Nafarroako babes zibilerako plana, baina indarrean jarraitu suteak saihesteko planaren bigarren mailak arratsaldeko ordubiak artean. Bart gauean egindako euriak lagundu du oraindik piztuta zeuden sutei kontra egiten. Hor bai barren esaterako metro kuadroko 15 litro bota ditu goizaldeko ordubietan. Gainera, debekatuta zegoen suteak piztu zitzaketen laborantza lanetarako makinak erabiltzea eta debeku hori kendu egin du gobernuak, baina tentuz jokatzera deitu du arriskuak saihesteko zuten ondorioz itxitako errepide guztiak ere zabaldu dituzte dagoeneko. Arratsaldeon guztioi. Nafarroan larumatean piztutako suteek 10.000 hektaratik gora kiskali dituzte. Javier Ramirez Nafarroako gobernuko lehendakari ordeak atzo adierazi zuen historikoa izan dela suteek erretako eremua. Kaltei buruzko datu ofizialak gobernuko ingurumen teknikariek landuko duten txostenen jasoko dira eta hori izan arte itxoiteko eskatu zuen lehendakari ordeak. Udanarbeo lankidea Girgillao udalerrian dago une honetan, laster itzuliko gara berekin informazio gehiago jasotzeko artean, baina udanek konta iguzu labur zein den uneko egoera. Nafarroan asteburutik piztuta dauden suteak itzaltzeko prozesuan dihardute suhiltzaileek eta poliziek oraindik ere Girgillaon aurkitzen gara eta ingurua dena kiskalita topatu dugu. Kea ere ikusi daiteke hemen atzekaldean eta zenbait su txiki ere topatu ditugu Girgillaora bidean. Dena den egoera kontrolpean dutela adierazi du Nafarroako gobernuak, izan ere eguraldiak lagunduta eta suhiltzaileek egindako lanarekin egonkortze prozesuan da Nafarroako ingurune hau. Ondo da, udanen esan bezala laster gara zurekin bueltan, bestelakoan erreburuekin jarraiki mugikortasuna erizaintzako profesionalek hartatutako kontsultegiak medikuek hartatu beharrean eta udan itxierak arrabotsa eragiten segitzen dute Gotzone Sagarduin, Osasun Sailburuaren Osakidetzaren berrantolaketaren inguruko hitzek, bestak beste Osakidetzaren desegitea eta lehen arretak duen egoera kezkagarria salatuko dute. Satxela Lab, Komisiones Obreras UGT eta SK sindikatuek hilaren 26-erako ditu duten manifestazioan gaurko egunean bestalde, mobilizazioak antolatu dituzte lehen arretako zentroetan ezarriko diren ordutegi murrizketen aurka. Hain zuzen, elkarretaratzak eta mobilizazioak egingo dituzte arratsaldeko 5etan Gasteizko Salburuko Osasun Zentroan, Donostiako Amara Primo Osasun Zentroan eta Deustuko Osasun Zentroan. Halere, iritzi die gaur Sagarduik mobilizazio horiei entzun. Mobilizazio horiek edo deitu izan baldin badira plan bat dagoelako Osakidetza desmantelatzeko edo murrizketa daudelako edo privatizazio ere aipatu izan dena, hori ez dela egia. Ez dago horrelakorik, Euskadin ez dago horrelakorik. Egoera ez dela erraza guztiak dakigu, baina bakarrik elkarrizketaren bidetik atera gaitezke baita guztion artean. Hezkuntza legeontzeko prozesua eta azkenaldiko zenbait iragarpen direla eta iraietik aldaketak izango dira Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako hezkuntzan. Bestak beste itunpeko ikastetxeetan gela osatzeko beharrezkoa den ikasle kopurua murriztuko dute hurrengo ikasturtetik aurrera gertatzen ari diren aldaketak direla eta hezkuntza sistema indartu egin behar dela argudiatu du hain zuzen ere Hezkuntza Sailburuak. Ordea ikastolen elkarteko lehendakari Koldo Tegituk Jaurlaritzari egotzi zion planifikazioa egiteko orduan bat-batean gelak ituntzeko irizpidea aldatu izana eta arriskuan jarri izana ikastola txikiek bizirik irautea lerro bakarrekoak direnetan. Hala ikastolen elkarteak jakinarazi du ituntze berriaren gaineko xehetasunak bide ofizialetik jaso bitartean ez dutela bestelako adierazpenik egingo eta gaur ezoiko batzarra egitekoak dira ikastoletako ordezkariekin duten informazioa elkarri kontatzeko. Eusko Jaurlaritzak atzoko gobernu bileran onartu zituen itunpekoen hitzarmenako baldintza berriak 679,3 milioiko aurrekontua du datorren ikasturterako. Egungo moduluen arabera egin dute kalkuluan eta litekena da kopuru hori aldatzea Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailburuaren arabera. Deialdi berri honek 679 milioi euroko diru kopuru izango du 2022-2023 ikasturterako. Kopuru hori indarrean dauden moduluen arabera kalkulatu da eta 2021-2022 ikasturtean itunduta dauden gelen kopuru bera da. Baina hezkuntza itunetan izan daitezkeen aldaketen baitan diru kopuru hori ere aldatu egin daiteke.
Agindu berriarekin, hezkuntza sailaren asmoa itunak gizarte testuinguru berrira egokitzea da. Hezkuntzatik hizkuntzara PSOE, PP, Vox eta Ciudadanosek diputatuen kongresuan eta batzorde parlamentarioetan hizkuntzako ofizialetan hitz egin ahal izateko ganberako araudia aldatzea errefusatu dute bart. Eztabaidan Valentzia, Galizia, Katalunia eta Euskal Herriko diputatuek hizkuntza propioa erabili dute kongresuko presidentearen aurrean, tribunan katalanez, galegoz eta euskaraz hitz egin dute bai hala, naiz eta batzuei minutu batzuk eman, ganberako presidenteak gehienei hitzak kendu die artean Mertxe Izpuruak Euskal Herria Bilduren bozeramaileak kritikatu du hizkuntzak ofizialak ikusezinak izatea eta kongresuan esaldi laburrak bakarrik onartzea. Ordea, EAJtik Joseba Agirretxea diputatuak kritikatu egin du gaztelaniaz eta euskaraz Espainiako hizkuntzak direla esaten dutenak eta ez dutenak ezer egiten izan daitezen Izpurua eta Agirretxea aurren ez durren. Hemen gure hizkuntzak ikustezinak dira. Onartzen dira esaldi laburrak, testu mugatuak. Egunon, eskerrik asko, arratsaldeon. Neurri kontua da, orduan. Bai, horrela izango da. Balio duten hizkuntzen eta balio ez duten hizkuntzen neurketa inposatzen da kongresu honetan. Ez dakigu zergatik ezin den hitz egin. Beste gauza bada gogoa daukagun hitz egiteko edo ez, baina hori norbere kontua da. Ez diguzue zuek inposatuko zein hizkuntzatan hitz egin beharra daukagun. Porque es mentira lo del plurilingüismo. Nunca lo han creído y nunca lo creerán. En el fondo hay un complejo de miedo a lo diverso. Espainiako gobernuak argindarraren gaineko beza 10%tik 5% jaitsiko duela iragarri du Pedro Sánchez Espainiako presidenteak gaurko diputatuen kongresuko kontrol saioan larunbatean onartuko dute neurria ezohiko ministroen kontseiluan. Ukrainako gerraren ondorio ekonomikoak arintzeko plana ere luzatuko dute ezohiko bilkura horretan martxoan onartu zuten plana eta ekain amaieran amaitzen da berez epea. Hain zuzen ere Gabriel Rufián errezteko diputatuari erantzunez jakinarazi du Sánchezek neurri berri hori aurretik, Rufianek inflazioaren gorakadaren aurka neurriak har ditzala galdegin dio gobernukideari. Gaurko 10% da argindarraren beza duela urtebete jaitsi zuen gobernuak, 21%tik 10%ra orain berriz 5%ra jaitsiko du. Vamos a rebajar el IVA de la luz del 10% al 5%. Con eso vamos a proteger a las familias de nuestro país. Y me gustaría, señor Rufián, señorías de los distintos grupos parlamentarios, que en lugar de quejarse, en lugar de criticar, apoyen este Real Decreto en beneficio de las familias, de las empresas y de la industria de nuestro país. Gaizalatuta berriz greba eguna dute gaur Gasteizko Mercedes-Benzen guztireia 5.000 langile daude deituta grebara elak, labek eta esekak batetik eta Komisiones Obrerasek eta UGTek bestetik elkarretaratze bana egin dute goizean eta arratsaldean egingo dute beste bana. Pikete informatiboak egitera ere deitu dute gainera bi aldeek. Sindikatuen arabera arrakasta izan du deialdia gainera deituta zauden langien 95%ek egin baitu greba eta ertzaintza bertaratu denarren ez da istilurik izan. Manifestazio bateratua ere egin duten goizeko 11etan fabrikatik hasita, baina langile batzordea zatituta dago eta nork bere protestak antolatu ditu datozen egunetarako. Gaurkoa zain, ELA, LAB eta esekak beste 5 greba egun antolatu dituzte datorren asterako. Astelehenetik ostiralera egingo dituzte. Komisiones Obrerasek eta UGTek berriz hilaren 29erako deitu dute hurrengo lanuztera. Eta beste 3 egun egingo dituzte uztailean, zer egunetan oraindik iragarri ez badute ere. Izan ere, hori da grebaren arrazoia lan hitzarmenaren negoziazioa zuzendaritzaren proposamenak jasotzen du besteak beste lan egutegian malgutasun handiagoa ezartzea ibilgailu eskarien arabera egokitzeko ekoizpena. Hala 6. lan egun bat gehituko litzaieke gaueko txandan ari direnentzat. Hau da, igandetik ostegunera jardungo lukete, baina tarteka ostiral gauan ere lan egin behar lukete, enpresak hala erabakiko balu. ELA, LAB eta esekaren arabera zeharkatu ezin diren marra gorriak dira horiek eta dagoeneko beltzak direnak. Gaiz aldatuta Sopron Arabako hego-mendebaldean eta Lantarongo udalerrian kokatzen den kontzejua da urarekin harreman oso estua du eta bertan uraren museoa kokatzen da. Gainera museoko gidak Jagoba Txaskokurak duen garrantziaz mintzatu da urekin eta egunerokotasunan zaintzeko deia egin du.
Oso garrantzitsua da, ze askotan ere ez dugu behar bezala baloratzen. Gu oso erraza daukagu, joaten gara txorrota batera, ez dakizu kaldera edo bainura, eta txorrotari ematen diogu eta badaukagu ura edateko prest. Ura beti entzun dugu gauza oso eskaz bat dela, baina gu ez dugu nabaritzen, ze hain errez daukagunez. Kale erroburuekin bukatzeko kiroletan hitzordu garrantzitsua dugu igande honetan Bizkaiko Pilota Federazioak antolatutako Berriz Herriko Esku pilotako finalak jokatuko dira, hain zuzen ere hilaren 26an eta 11 telebistak zuzenean eskainiko ditu arratsaldeko 7:00 8:00 Federazioko kidea da Iker Gardokin eta berekin hitz egin dugu eguerdiko magazinean txapelketaren nondik norakoak ezagutzeko. Final bat hurbiltzen dizen pilota zale guztiok beti da dugu hori, ezta? Gustuko final batzuk izatea, partidu batzuk urtetea, eta azkenean, aurten Lezama eta Markina ditugu finalean, pasadan urtean bi herri hauek heldu ziren finalera, eta justu 3 partida oso orekatu urten ziren, ezta? Azken partidan erabaki zen, 3. partidan hain zuzen ere, gazte kadet eta nagusi maila joaztu zen, eta urten errebantza bat emoten da, ikusten da, ezta, emango dela. Aipatzeko bai, final herrietan Lezamako pilotari bat Oior Maetxe lesionatu egin zara, eta igandean Zaldibarren segurazki ez da jokatuko. Bada aste azkeneko lerroburuak horrela iritsi da eguerdiko argazkeri heltzeko unea esan bezala Nafarroan joan den astean piztutako suteak egonkortzen ari dira da. Bart gauean euria egin eta suhiltzaileak lanean aritu eta gero hala Girgillaon da une honetan Udan Arbeo lankidea udalerria hustu zuten eta bueltan dira dagoeneko herritarrak alere dena erreta dagoan ez da Udanez. Nafarroan lanean dihardute suhiltzaileek eta poliziek asteburutik piztuta egon diren suteak egonkortze fasean izateko. Hegazkin bidez eta tutumalguen bidez ingurua bustitzen eta freskatzen ari dira berriro ere suteak ingurua har ez dezan, baina atzo egin zuen eguraldiak eta gaur iragarri den eguraldiak lagunduko duelakoan dira izan ere atzo euri pixka bat egin zuen inguru honetan eta suteak egonkortze fasean daudela adierazi du Nafarroko gobernuak. Hori hala suteak direla eta suteen eraginez hustu zituzten herrietara baimena eman die herritar horiei euren herrietara etxetara itzultzeko eta jada itzuli dira azken 4 herri hustu horietako herritarrak. Azken 4 horiek ziren Amatriain, Makirriain, Oieta eta Sansoain, baina esan bezala bertako herritarrak itzuli dira euren herrietara. Une honetan Gangillao herrian gaude eta bertan Salvador Rollado herritarrekin topo egin dugu, esan digu inguruko lurretan mahastiak zituela eta denak kiskalita gelditu dela ingurua tristura eta gogorra izan dela adierazi digu eta ona hemen kontatu diguna. Esto está todo quemado, calcinado, pero total. Y la casa es el palacio, la mía, y debajo cultivaron todo el trigo, porque si no tenía un peligro grande. Y al cultivar el trigo, pues bien. Pero incendios se está viendo y se veía venir, lo que pasa es que ha venido tan pronto y con tanta calor. Gainera Udanen Nafarroan piztutako suteak ez areagotzeko xedez beste zenbait neurri iragarri dituzte eta batzuek San Juan gauean pizten diren suekin dute zerikusia, ezta? Nafarrako gobernuak adierazi du egoera kontrolpean dutela asteburutik piztuta egon dire suteak itzaltzen dihardutela eta nahiko kontrolpean dituztela, baina dena den datozen egunei begira San Juan sua ez pizteko deia zabaldu du Iruñako udalaren kasuan debekutzat du San Juan sua piztea hirian, baina gainontzeko Nafarroan gomendioa besterik ez da. Honez gain makina bidezko uztabilketak debekutzat jarri ditu Nafarroko gobernuak eta ostegunera bitarte indarran egongo da debeku. Beraz ezinezkoa izango da makina bidezko uztabilketa. Dena den suteek egoera latza utzi dute 10.000 hektaratik gora kiskali ditu suak eta ingurumen ondorioak zein ondorio ekonomikoen tamaina zehazteke da oraindik zerriago dakigu Udanen. Azken egunotako suteek izugarrizko kalteak egin ditu hemen Nafarroan ikusi dezakezuen bezala ingurua basoak
zuhaitzak denak belztuta daude, ingurua zelaiak lehen berde zirenak orain beltz eta gris ikusten ditugu hemen inguruan, eta Salvador Rollado Girgillaoko herritarrak aipatu digun bezala, euren lurrak ere denak antzerako beltz eta danak galdutzat dituzte. Rolladoren kasuan mahastiak zituzten eta esan digu euren mahastiak bertan bera gelditu direla une honetan eta bere antzera nekazari askoren lurrak ere bertan bera eta kaltetuta, guztiz kaltetuta eta hori hala diru iturririk gabe gelditu dira. Dena den, Rolladok azaldu digu esperantza dutela datozen urteei begira berriro ere berde izango direla, baina noizko ez dakite oraindik, baina itxaropentsu daudela adierazi dugu. Gauzak horrela jarraituko ditugu zuten bueltakoak, eskerrik asko udaneala, informazio gehiago izan artean, beste gai batzuei helduko diegu jarraian, uztaian 2 urte beteko dira Espainia euskal presoak urruneko espetxetatik, Euskal Herriko kartzeletara edo Euskal Herritik gertu daudenetara leku aldatzen hasi zenetik, balantzeak baitu argi ilunak, baita kezkarako motiboak ere. Baina, 193 euskal presoetatik, 75 Espainiako espetxetan dauden, eta horiei gehitu behar zaizkie Frantzian Euskal Herritik urruneko espetxetan dauden 17ak, 82 orotara gaia Izpide Ignacio Oiartzabal-Sareko bozeramailea izan dugu gaur, eguerdiko magazinean gonbidatu nagusi gisa, eta aurrerapausoak onartuta ere blokeo egoera salatu. Handi bat antolatu dugu, aldarrikapenerako eta jaierako, duela 2 urte zabaldu genuen erronkari amaiera emateko, hainbeste kilometro elkarrekin egitearen erronkari, eta ikusi ez duen bezala, kolore askoko eta gauza askoko jaialdi bat. Ostera izan bidea dinamikaren baitan ezarretako kilometroen erronkaria amaiera emango dio Sarek urriaren 8 Donostian, jaialdi handi bat eta guzti urte luzeetan urruntze politikaren amaieraren alde aritu diren herritar guztiak batu nahi dituzte politika honen amaiera gauzatzen ari den honetan, berau egi bihurtzeko emaniko bultzada eskertu eta denena den lorpena guztiz gautza dadin aldarrikatzeko. Prest gaudelako etxera prozesua egi bilakatzeko. Etxera bidea inoiz baino gertuago dugulako. Etxera bidea gertu. Urriaren 8 Donostian elkartuko gara. Goizeko 11etan bulebarrean azken kilometroak egiteko. Eguardiko 12etan Pio 12tik manifestazio koloretsuan parte hartzeko. Eta ostean ilunben batuko gara jaialdi erraldoi eder batean. Belako, Roten 13, Esne Beltza, Sutagar, Zea Maiz, Lier, Doktor Deseo, Einaute Lorrieta, Josu eta Gari Ertzainak, Dupla, Makonak, Trikidantz, Txek Elektrotxaranga, Porrotx, Maialen Lujanbio, Amets Artzaiuz. Urriaren 8 Donostian. Eta aipatu gu Lerroburuetan Arabako Añanako Adreian kokatzen den Sobron kontzejuak urarekin harreman oso estua du. Bertan kokatzen da Sobrongo uraren museoa eta elementuaren omenaldi errebelatzaile eta sakona egiten da. Bertan instalazio hauek ez informatu, entretenitu eta batez ere urak gure izatean duen garrantziaz kontzientziatzen dute. Bertan izan da Meka Telebistako Gasteizko lantaldea ikusi. Urarekin harreman estua du Sobronek. Kontzejua Arabako hego-mendebaldean eta Lantarongo udalerrian kokatzen da. Azken hau Añanako kuadrillaren baitan dago. Sobron behea udalerriko ipar-mendebaldetik 500 metroko altitudean dago, Ebro Burgoseko lurraldeekin gurutzatzen den arroila harrigarrian. Sobron gainaldea berriz Artzena Mendizerrako tolesturen artean ezkutatuta dago, 689 metroko altitudean. Sobronen abentura parkea eta uraren museoa daude eta bertara leku desberdinetako biztanleria gerturatzen da naturaz gozatzera eta Arabako bazter hau ezagutzera. Ingurua aprobetxatzen dugu egiteko bai uretako ekintxak edo kanpoko ekintxak, hemen daukagu abentura parke bat. Badaude hainbat toki ezberdin, hainbat sala ezberdin, badago lehenengoan uraren zientzia, bizkat uraren ezaugarriak ikusten ditugu,
gero hurrengoan pizkat klima aldaketa, aurrera goia mitologia eta pizkat uraren botere magikoak edo. Eta bueno, ja azkenengo partean ikusi dezakeguna da uraren zikloa eta ze garrantzia daukan urak bizidunekin. Sobrongo ura sendagarria eta terapeutikoa zela esaten zen antzina eta historian zehar uraren eta biziaren arteko harreman estua ulertzeko gakoak aurki daitezke ur museoan. Bestalde, abentura parkean uretan egin daitezkeen jarduerak anitzak dira. Hemen zehatz ur museoan daukan propietateak. Bi manantial daude, bat Burgoseko aldean eta bestea hemen ur museoan, eta esaten dute tripako minak kentzen dituztera, baita gehitxurroneko harriak, eta ur sendagarria dela. Eta hori da hemen daukan garrantzia. Historian zehar, hemengo lurraldeak urarekin harreman estu bat izan du. Uretan egiten dugu kaiak eta estantza padel. Hemendik aurrera gainera eguraldi onarekin egiten da asko. Gauzak horrela, naturaren zainketak berebiziko garrantzia hartzen du. Balderejoko parke naturala zaintzeko deia egiten dute, izan ere pandemia garaian eta orain ere zakarra aurkitu izan da. Lan egiten dugu kontzientzia horrekin, ez da, ingurua aprobetxatzen dugu erakusteko, ez da, erakusteko eta haiek, zeo zer ikasteko. Hemen gainera lekua oso berezia da, putreak badaudelako, flora ere oso garrantzitsua da. Bere aldetik, uraren museotik urak duen garrantzia azpimarratu nahi dute, urik gabe bizitza ezinezkoa izango litzatekelako. Ura oso garrantzitsua da, ze izaki bizidunok behar dugu bizitzeko. Kotan ere ez dugu behar bezala baloratzen. Gu oso erraza daukagu, joaten gara txorrota batera, ez dakizu kaldera edo bainura, eta txorrotari ematen diogu eta badaukagu ura edateko prest. Ura beti entzun dugu gauza oso eskaz bat dela, baina gu ez dugu nabaritzen, ze hain errez daukagunez. Eta ura ez da sortzen, ez da desagertzen, berdina da, mundua sortu zenetik, ur kantitate berdina da ziklo batean dagoela, baina hori kontaminatu daiteke eta ja galtzen dugu ur hori. Eta arabatik mugitu gabe uraren bueltan ere, landa eta garaioko hondartzek inauguratu dute jada udako denboraldia. 7. urtez jarraian bandera urdina altxatu da, uraren kalitateagatik, garbitasunagatik, irisgarritasunagatik eta zerbitzuei buruzko informazioagatik. Aurten gainera ingurumen sailak hainbat ekimen egingo ditu hondartzan tartean, mugikortasun urriko taldeentzako ekipamenduen eta instalazioen irisgarritasuna hobetzea. Garaio, Moskurio eta Salurriagako hondartzak eta Landako hondartza hasi dira udako denboraldian eta irailaren 4 arte iraungo du. Zazpigarren urtez jarraian, bandera urdina altxatuko da zein ingurumen hezkuntzako Europako fundazioak ematen baitu uraren kalitateagatik, garbitasunagatik, irisgarritasunagatik eta zerbitzuei buruzko informazioagatik. Aurten ingurumen sailak hainbat jarduera egingo ditu hondartzetan, besteak beste mugikortasun urriko taldeentzako ekipamenduen eta instalazioen irisgarritasuna hobetzea. Iaz Arabako barne hondartzek 126.284 bisitari izan zituzten guztira. Eta bukatu aurretik etxeko kontuetan, kolpez kolpe magazinaren denboraldiko azken saioa izango duzue gaur gurean ikusgai gaueko 10:00 San Juan bezpera propioa egingo duten, 23 gauaren bezperan ezin duzue galdu. Zorionak, 100 saio! Opa, haupa zuek! Zeinek esango zigun kolpez kolpe telebista saioak 100 saio beteko zituela. Jode neskak, gero eta zailagoa da kaletik ibiltzea.
baina eska, ez dakit nola enteratu dian hemen geundela. Lau xoxen truke jendeak bere ama ere salduko luke. Ikusten, hemen dago, kolpez kolpe programakoek ospatuko dituzte 100 saio. Jode. Pandemia garaiak ere gaindituta, emakumeek ia bere osotasunean ekoitzitako telebista saioak, beste denboraldi bat bete du Hamaika telebistan, eta udara garaiari etorrera egitekotan da. Hau bai, plan perfektua, ba. Udako denboraldiari urtero legez, San Juan bezpera propioarekin ekingo diogu beste urte betez. Naroa Iturri Gidari, Miren Legorburu eta Tes Andonegik errez zituzten sorginen ondorengoak garela erakutsiko digute. Aurtengo denboraldian kamikazea atalean izan ditugun une gogoangarriak ekarriko dizkigu Ibai Fresnedo. Eta Ekil doktoreak, kazetakaren Gido egileak, uda atariko iragarpenak harriko digu. Aiba, digo! Kolpez kolpek zenbaki borobila bete du, baina erronkak bere horretan dirau. Zer esan nahi du, askota galetu dugu izan dugu, hausnarketa, Enbata ator esketxak eta denboraldiko onenaren hautaketa eskainiko dizkigute udara garaian, telebistaz eta kazetaka saren bidez. Denboraldi berria makina betean hasi aurretik. Zer? Ez ditugu ahaztu nahi, kamera atzeko ekipokideak. Andrea Lopetegi edizioan eta errealizazioan. Lara Iturain, Martxel Arkarazo, Aixi Aizpuruarekin batera. Eta ekoizpenean eta grafismoan, Mai Motxales eta Nagore Sarasola. Esandakoa kolpez kolpe aireratzea gauzatu du. Hegaldia dugu aurrean, kazetaritza azidoak, kazetaritza serioa duelako atzean. Zuekin, kolpez kolpe. Datorren astean, hemen izango dituzue, eta ja, ez gera, 100. 101 saio izango gera, datorren astean. Bada eguneko kontuak horrela iritsi da albistegiaren bukaera dena aldatzen da, hau da berritze bat kolorez aldatzen den abesti batean, Mercedes Sosaren Todo Kambia kantua euskarara ekarri du Ines Osinagak eta bideoklip berria aurkeztu du. Horren bestez bideo horresekin agurtuko zaituztegu gaur gustatuko zaizuelakoan besterik ez guraldetik hauek izan dira, eguerdiak guran gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.satarian ondo izan eta bihar arte. Azalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera, munduan den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz. Eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak. Bizkaiko herriarteko eskupilota txapelketaren finalak Hamaika telebistan. Ekainaren 26an, arratsaldeko 5:00 aurrera, Zaldibarko Olazar pilotalekutik zuzenean. Kadeteak, gazteak eta nagusi mailak. Lezama eta Markina Semein herrien arteko 3 partida. Ez galdu, ekainaren 26an, arratsaldeko 5:00 aurrera, Bizkaiko herriarteko eskuzko txapelketaren finalak Hamaika telebistan.